Bueno, kuadrilla, ez galdu YouTubeen mintzoka hitzaldea irudi eta eredu. Lau eredu, oso diferenteak, bakoitzak berea bota du. Oso atmosfera politia sortu da, euskal ambiente baten, bakoitzak bere esperientzia partekatu dau. Uste dudala aukera oso polita, berez, ja topagune bezala, euskara ikasten ari bazara beste modu bada elkartzekoa, euskara entzutekoa, eta bueno, animatuz, aukera ederra da.